Aste honetan txangoak egiten bezala, eta bizka gure ingleseko maila hobetzeko, gure etxea etorrie Holandako pertsona batzuk, eta hemen Euskal Herria erakusten bezala, gure ohiturak zein dien, da inglesa praktikatzeko. Zein da elkartruke honen helburua? Esan duna inglesa praktikatu, beste ohiturak ezagutu, eta pixkat ezagutu beste kulturak eta. Nolako esperientzia izaten ari da? Goengoz esperientzia ona, hasieran pixkat konfiantza hartu arte pertsonakin etxen okerrago, baina guain ja denak pozik eta ondo. Inglesa ikastea aipatu dugu, zenbateraino ikasten da horrelako ekintzekin inglesa, zenbateraino menperatzen da? Egun guztia inglesez hitz egiten eta praktika hartzea eta nahiko ondo. Zer da holandarraik gehien gustatzen zaiena, gehien harritu dituena? Ez dakit, paisajea igual hemendik, eta gero, janaria eta arraroa egizaiba, baina gustatzen zaiba. Ibilaldiak aipatu ditugu egun pasa batera eta bestera, ez dakit, zer da Euskal Herritik erakutsi behar zaiena, zer erakutsiko zenek? Sagardotegik eta Sagardoa, Kontxa eta Donosti eta hola, Guggenheim Museoa, holako gauzak. Hau lehenengo zatia da, bigarren zatian zuen joango zarete, ez dakit, ze asmo helburua ara jondakoan? Ara jundako onde gure ingleseko maila hobetzea, hemen baukeu familikin da euskera zitzea, baina han ez, eta orduan pixkat, Holanda ezagutu eta ondo pasatzea. Ze aportatzen dio ikasleari horrelako plan batek? Jendea beste herrialdetako ezagutzea eta gure artean baita lagun, konfiantza gehiago hartze dugu eta ondo pasatze dugu den artean. Zertan gara antzekoak Holandarrekin da zertan ezberdina? Ez dakit, nik kirola gustatzen zaizkigula bioi, futbolen da soske horien da hiltzeka egun hautan, baina janeteko eran da holako beste ohitura batzutan desberdinak igual. Gaurkoan elkartrukearen barruan ikuskizun bat egin behar dezute, azalde guztu zer egin behar dezuen? Gaur behiek ikuskizunotan azaldu ingo jube behien ohiturak zein dien, da hola galdetegi bat bezala ingo jube, eta hango janaria erakutsi eta holako gauzek, eta ezagit familia etortzeko behiek ikusi alizateko. Espero duzu gaurkoaren gantik? Nik uste politia izango dela eta gure familia guzti jakiteko nola bizian eta dena, eta hango musika nola dan eta dena, ondo.